Sabino Arana Fundazioak bere urteroko sariak banatu ditu gaur. Bilboko Arriaga antzokian egin dute sari banaketa, eta bertan izan dira Iñigo Urkullu lehendakaria, Bakartxo Tejeria legebiltzarreko presidentea, eta Eaiotako ordezkaritza handia. Aurtengo saridunen artean Bart De Wever, Anbereseko alkatea dago, Flandriako Aliantza Berria alderdiaren burua. Hoiez gain, Gorabide eta Euskal Herriko Txistulari elkartea, IDOM enpresa, Marijaiaren sortzailea eta Olimpiar Jokoetan parte hartu duten euskal emakume guztiak saritu dituzte. Arriagako eskaileretan egin dute familia argazkia saridun guztiek Juan Maria Atutxa Sabino Arana Fundazioko presidentearekin eta Bilboko alkatearekin batera. Saridunen artean Flandriako Aliantza Berria alderdiaren presidentea Bart De Weberrek errekonozimendua eskertu du Flandriak eta Euskal Herriak helburu berdinak partekatzen dituztela esanez. Euskal Herriak eta Flandriak nazio bezala Europar batasunean kokatzeko helburua partikatzen dute, bide honetan adizkide iza elkarekin egotuak kemena eta indara ematen digu. Helburu hori lortzeko urrengo urteak giltzarri izango direla esan du, eta independentzia ezin izango dela lortu Europar batasuna indartzen ez baldin bada. They are not in a stronger European cooperation. Historia osoan Olimpiar Jokoetan parte hartu duten euskal emakumeak ere saritu ditu Sabino Arana Fundazioak. Ibone Belaustegi Goitia izan zen lehenengoa 1948an eta berak hartu du saria guztien izenean. Pues da bezain beste emakumek ni baino gehiago biharre indabela, ni baino gehiago esfuerzo ipini dabena, zorionak eureri. Eskertuta beste saridunak ere, Maripuri Herrero, Marijaiaren sortzailea da. Me sorprende que la gente también incluso pueda pensar quién ha hecho Marijaia, porque ya Marijaia vive su vida. IDOM enpresa eta Gorabide elkarteak euskal gizartearekin duten lotura nabarmendu dute. Los valores de esta tierra los tiene tremendamente impregnados en su alma. Llena de satisfacción que se reconozca la entrega y vocación al servicio de la sociedad. Saridunen artean Euskal Herriko Txistulari elkartea ere, 85 urte betetzen ditu aurten. Denbora zintzat, pues agian merezituko da, ez? Beraiek jarri diote hain zuzen ere goiz honi musika, saridunek txistu soinuarekin egin dute Arriagarainoko ibilbidea.